Argirik gabe ezinezkoa da ikustea. Ez guk ez bideokamerek ezin dute ezer ikusi argirik ez Horregatik, ikusentzunezko bat egiterakoan argia oso kontuan hartu behar den beste elementu bat da. Kapitulu honetan argiaren koloreak, argiak nola eragiten duen grabatu nahi den elementuarekiko distantziaren arabera, eta moldez grabatzeko behar den argi kantitatea aztertuko ditugu. Lantegia atalean argiaren eragin dramatikoa aztertzeko hainbat arik eta praktiko egingo ditugu. Gizakion begia osatzen duten organoek eta bideokamerak irudiak hartzeko erabiltzen dituen mekanismoek antzeko lana egiten dute. Ikus dezagun. Gizakion begira iristen diren argi izpiek, lehenengo geruzaren aurrealdeko kornea zeharkatu ondoren, argi kantitatea mugatzeko den begin inia deritzon zulo zirkular bat daukan irizera iristen dira. Begin niniari esker, itzaletik argira eraman dezakegu begira da ikusmenari kalterik egin gabe. Bideokamerara iristen den argi izpi sortak objektiboan dagoen diafragman aurkitzen du lehen oztopoa. Diafragma modu automatikoan badaukagu, itzaletik argira igarotzean irudiak dardara egiten du. Esku zerabiltzeko moduan badaukagu eta itzalerako doitzen badugu, argira igarotzean irudia erre egingo da, zuritu egingo zaigu. Aldiz, argirako doitzen badugu, itzalera igarotzean irudia bestu egingo zaigu. Hauek bezalako irudi desegokiak ekiriteko, diafragma modu automatikoan jarrita, argirako zein itzalerako bi irekiduren batez bestekoa kalkulatu eta diafragma eskuz erabiltzeko moduan jarrita, lortu dugun balioa ezarriko diogu. Gizakiok begi globoaren erdian lente funtzioa betetzen duen kristalinoa daukagu. Ikusmena distantzia bakoitzera egokitzeko muskulu ziliarrek kristalinoa forma zaldatzen dute. Bideokamerak fokatzeko sistema objektiboan dauka. Fokatzeko ustaiaren bidez, aurrera zein atzera mugitzen ditugu armazoi barruko lenteak irudi garbia lortzeko ahaleginean. Gizakion begian irudia buruz behera eratzen da barruko geruzan edo erretinan. Erretina argiarekiko sentikorra da, eta han eratutako irudiak sortutako seinale elektrikoak ikus bidez bidez garuneraino bideratzen dira. Garunak irudiari buelta ematen dio eta horri guztiari esker ikusten dugula esaten dugu. Bideokameran irudia foku planoan eratzen da. Hori ere buruz behera. Foku planoa azalera laukoa da. Bertan kokatzen da fotodiodo sentikorrez osatutako euskarri sentikorra. Fotodiodo horiek dira argizko seinaleak seinale elektriko bihurtzeaz zarduratzen direnak. Gero, seinale elektriko horiek zirkuitu elektronikoen bitartez euskarri magnetikoan ezartzen eta biltzen dira. Irudiak jasotzen dituen euskarri sentikorra, sentsorea, estuki lotua dago irudiaren kalitatearekin. Izan ere, irudi horren kalitatea sentsorearen ezaugarrien mende dago, baina zer da sentsorea? Sentsorea azalera lauki zuzen batean hilaratan eta zutabetan banaturiko fotodiodoz osatutako zirkuitu elektronikoa da. Azalera hori azbete laurdenekoa, erenekoa, erdikoa edo bi erenekoa izan daiteke. Zenbat eta handiagoa azalera, orduan eta bereizmen hobea ematen du. Fotodiodoak hain dira txikiak non ezinezkoa baita begiez ikustea. Halere, euren txikitasunean jasotzen duten argiaren arabera, objektiboak ikusitako irudiarekin bat datorren kode digitala sortzen dute. Baina sentsoreak monokromatikoak dira. Hau da, argiaren intentsitateari soilik zaizkio sentikor eta ondorioz tonu griseko irudiak sortzen dituzte koloretako irudiak lortzeko bi teknika erabiltzen dira. Teknika horietako batek, mosaiko erako iragazki bat duen sentsore bakarra erabiltzen du. Mosaiko deitzen zaio, mosaiko baten antza duelako. Fotodiodoak launaka dauzka jarrita. Laukoteko batek, kolore gorriari bakarrik ematen dio bidea. Beste batek, kolore urdinari. Eta beste bilek, berdeari, gizakion begiak berdearekiko duen sentikortasun handiagoa orekatzeko. Sentsore bakarreko sistema hau etxeko bideokameretan erabiltzen da batez ere. Beste teknikak hiru sentsore erabiltzen ditu. Sentsore bakoitzari iragazki bana ezartzen zaio. Iragazki batek kolore gorria iragazten du. Beste batek berdea eta hirugarrenak urdina. Gero, zirkuitu elektronikoek sintesi batukorra dela medio, irudia koloretan erreproduzitzen dute. Sistema hause da, bideokamera erdi profesional eta profesionalek erabiltzen dutena. Irudi digitalaren kalitatea bi daturen bidez neurtzen da. Grabatutakoaren xehetasun ikusgarria eta erreproduzitzen duen kolore kopurua kontuan hartuz grabatutakoaren xehetasun ikusgarria irudiaren piksel kopuruak ematen du. Eta argazki pelikularen pikorrarekin naiz inprentako bilbearen puntuarekin aldera daiteke. Beraz, zenbat eta handiagoa den irudi baten piksel kopurua, orduan eta kalitate hobea izango du. Piksel kopurua kalkulatzeko, bideokameraren sentsoreak eskaintzen dituen bereizmen vertikala eta horizontala biderkatuko ditugu. Bigarren datua, irudiaren kalitateari dagokionez, kolorearen sakonerak ematen du. Kolorearen sakonera, piksel bakoitzak bil dezakeen kolore kopuruari deritzo. Horregatik, kolorei buruzko zenbat eta informazio gehiago biltzeko ahalmena izan sentsore bakoitzak, orduan eta zehatzagoa da irudiaren koloreen erreprodukzioa.